Badira itsasoa inoiz ikusten ez duten itsasontziak. Ez dira lehorretik. Eraiki ziren diketik irteten. Baina historiaz betetako itsasontziak dira. Euren lanarekin itsasontzia posible egin zuten pertsona guztien historiaz. Itsasontzi horiek ez duten nabigatzen. Baina barruan, txaloak, zaporeak, proiektuak eta ilusioak garraiatzen dituzte. Agian itsasontzia ez da ontziola zaharretik mugituko, baina inoiz ez dago geldik. Bizkaiko badiatik, altzairuzko arimarekin, zain ditugun norabide berri hoietara guztietara bidaiatzen duelako. Euskalduna Bilbao.